talde arroxa gaur norbait arriskuan jartzeko momentu iritsi zaizue. Txapela Enararen buruainean, beraz, Enara ezin duzu izendatu. Eta jatorrena zu izan da, zurekin hasiko naiz. Altxagora, izena eta zergatia. Enara, zuk ez duzu kuadrilan ikusten nor. A ber, nikoak izte pertsona ezin duten ikutu, eta... Izena esan aurretik lehen komentatu dut. Hemendik aurrera dena ez dela berdin izango, ez da? Bale, listo. Orduan, zuk ez duzu kuadrilan ikusten? Zeben nire taldekoak ez du. Claro. Ibai. Ibai. Bestekin dauketen erlazioa garatuko dago, Janire, talde arroxeko lehendabiziko jator oia. Zuk ez duzu kuadrilan ikusten? Bueno, nien ara bezala, Ibaiekin oso ondara maten naiz, baina egia da lehenengo egunetan oso izira egon dela, eta, bueno, badakidanez gauza gehiago emon alduela, ni berari nominatuko diot, ea gogorrekin badatorre do. Ez que bestegi oraindik ezin... Beraz, izendapen bada, baina motibatzeko, ez da? Ba, nik uste baiet. Izendapen positiboa, bale? Ibai, altxagora mesedez. Momentuz 2 puntu dauzkazu. Eta zuk ez duzu kuadrilan ikusten, eta amurrioan dago? Ba... Ni guztiekin ondo erameten naiz, baina boto bat eman behar dudanez. Ba... Oierri emango diot. Oier. Ondo erameten naizelako erekin, Bueno, modu xelebre adirazteko, baina tira. Oier, puntu bat. Altxagora mesedez. Ba, nik ez neuken inor pentsatuta. Eta, sorte izan da, ez egingo dut olatzen moduan, bomberana erabili. Bale. Orduan, zuk ez duzu kuadrilan ikusten? Ibai, baina ez da, bomeran moduan. Bomeran. Queda bien. Olatz, eskola sortzen ari zara saioetan. Leire! Ke papelon, txabal. Hala. Zuk ez duzu kuadrilan ikusten? Pues gauza bera, Ibai. Sentitzen dut pilo bat, badakiten baten alduela gehiago, baino... Eske azkenean sartu zara berria eta... Ez dago arazorik. Lau puistarri, Ibaik. Aitor, oraindik ere Espainietako marka Espain bazarrean duela. Altxagora... Nere botoak ez du zertako balio. Edo bai, zuk ez duzu kuadrilan ikusten? Ez du zertako balio. Edo bai. Ibaiek jasot jodanak. Orduan, oierri emango jot. Bai. Ja Ibai tokatzea ez? Zuk ez duzu kuadrilan ikusten nor? Bueno, eske, sinzero izateko, a ber, Ibai azkena sartua, ordu normala mezela kiston desbentajaka, eta bizkatin justu are bai, ze... Azkena sartua eta kiston desbentajaka. Nire ustez presio gehiago zekan, da uniko una, ez du eman guandik, nahi fasaitzea alainekin bezala. Ondik relazio izakat bestekin ainakoa, eta orduan, barkatu Ibai, baina Ibai eman barakat. Bale. Sentitzen da, baina. Gauzak horrela orduan, boto ia guztiak zuretzat izan direnez, aldatu mesedez lekua Leirerekin. Markatu Ibai. Ze arriskuan zaude Ibai. Ez dakit espero zenuen, seguru aski bai, ez da? Ze logika pixkat badauka. Ez que azkenean desabantaian dago, guia elkar ezagutzen dugu eta...